Bueno, funtzio honen deribazioa egin aurretik, funtzioa beste modu batera idatziko dugu. Zergaitik, konturatzen zara funtzio honetan, konstante bat biderkatzen dagoela, hau da, xen menpekoa ez dan baterdi hori, parentesi honekin, eber x, eber minus x, kiketa honekin. Beraz, erabil dezakegu, hemen daukagun erregela hau. Lehenengo erregela honek esaten du funtzio bat adierazita dagoenian konstante bat bider funtzio bat, funtzio hori deribatzen dugu konstantea bider funtzioaren deribatua eginez. Kasu honetan, k hori baterdi dugu, beraz funtzio hau deribatzeko baterdi, eta orain deribatu behar duguna da funtzioa, xen menpekoa den, batura hori, eber x, eber minus x. Bueno, orduan, geratzen da baterdi, eta orain, hemen daukagu deribazioa batura batena. Nola deribatzen dira baturak? Hasieran ikusi gendun, deribatzen dela, gai bakoitza, era honetan, eta bature ipini deribatuen artean. Orduan orain, baterdi, eta hor, bi deribatu oso errezak dira deribatzeko, hasiera baten daukagu hemen deribatua eberrek izena. Hori, formula honek esaten digu, erregela honek esaten digu funtzio esponentzialaren deribatua da berretzailean agertzen den funtzio horren deribatua eta gero berriro esponentzial berdina idatzi. Orduan, eberrek izen deribatua izango da xen deribatua, hori zuzenian ipini dezakegu bat, bider berriro esponentziala bera. Eta, bigarren kasuan, deribatu behar duguna da minus x. Eta orain esponentziala bera. Berriro, eber minus x. Ia bukatzen dugu, ze orain oso erreza da geratzen dena, deribatzioa xena, deribatua da bat. Eta orain deribatu minus x, deribatua da minus bat. Eber minus x. Emaitza, baterdi, bider, eber x, gehi ken, eber minus x. Eman dezakegu emaitza ere, beste modu honetan, batekin biderkatzen dugu zenbakitzailea eta izendatzailean bi geratzen da. Bueno, funtzio honetan ikusten duzu erregela hau erabili behar dugula. Funtzio bat, u ber konstante bat, u ber k. Kasu honetan k hori 3 da. Funtzioa deribatzen dugu, berreketak deribatzen diren moduan. Hau da, berretzailea, berredura berriro idatzi, baina berretzailea ordan ken bat eginda, eta gero funtzioaren deribatua, oinarrian agertzen den funtzioaren deribatua. Bueno, orduan hasiko gara deribatzen. Kasu honetan, daukagu, u da x karratu ken 3, eta k da 3. Beraz, funtzioa deribatzen dugu, berretzailea, 3, bider, oinarrian dagoen funtzioa berretuta orain birekin, eta gero amaitzen dugu deribatua egiten oinarriarena zuzenian egin dezakegu. Hemen pauso guztiak idatziko ditugu. 3, bider, x karratu ken 3, berbi, eta orain deribatu behar dugu x karratu ken 3. Hau da, 2x ken 0. Amaitzen dugu biderkaketak eginez, konstanteak biderkatuta, 3 bider 2, 6, lehengo monomioa, eta amaitzen dugu berbidura hau ipintzen. Tamainoan beti txikitik handira egingo dugu. Eta bukatuta dago.